Iraila itzuli da. Eta irailarekin batera errutina bueltatzen da. Oporrak bukatu eta gero, munduak askotan estutu egiten gaituela iruditzen zaigu. Baina uste dut benetan gertatzen dena, helduok dena korapilatzen dugula da. Umeentzat gauzak errazagoak izaten dira, eta helduok egiten duguna ulertezina. Agian haiengandik ikasi beharko genuke. Inguruan gertatzen dena sinpleagoa dela ikusiko genukeelako. Horretarako lehen pausua umeek mundua nola ikusten duten jakitea da. Eta idazle askok esfortzua egiten dute umeen begien bitartezko istorioak kontatzeko. Hona hemen adibide on batzuk. El árbol de las cerezas. 9 urteko neskatxo batek galera nola gainditzen duen kontatzen digu. La memoria del árbol. Jan izeneko umetxo bat, zergatik bizitzen hasi diren haiekin aitona amona eta zer gertatzen zaion bere aitonari ulertzen saiatuko da. El día que Selma soñó con un okapi. Selma da narratzailearen amama. Istorioak fantasiasko puntu bat dauka. Askotan, errealitatea ulertzeko mundu bakarra delako. La vida verdadera. Kontakizunen toinu, inozo eta xumea dela eta ez gara konturatzen nolako larriak diren liburuan agertzen diren egoerak. Ondo pentsatu eta irudikatu arte. Ilargia iesi. Liburu honetan narratzailea heldua den arren, umea zen garaiaz hitz egiten du. Garai hartan zituen sentimendu berberekin. Istorioak nola ezabatzen den errugabetasuna hasten garen heinean ohartarazten digu. Ibai hartzeko ipuina. Gure haurtzaroan, heriotzak eta banantzeak zentzu desberdina izan dezakete, baliteke ez existitzea ere. Magiaren eta errealitatearen artean bibikien istorioa kontatzen zaigu, eta haien lotura berezia. Ezerk hautsi ezin duena. Istorio hauek irakasten digute, alde batetik ez ditugula gauza konplikatuegiak egin behar. Eta beste aldetik, ez dela justua umeak helduen kontuetan sartzea. Modu errazagoan bizi eta hurrengora arte.